Malen Gorrotxaga egunon, egin dugu. Gabon. Gabon. Zer oduz? Ondo tazu. Ondo, mentxe, urteroko bisita. Bai, Gaurko erako urduriago, bestetan baina. bai. Zergatik ba urduriago. Egia esan ez tekit. Baina, urduri, no. Baina, bueno, urduritasun ona. Adinaren kontuak izango dira. Bai, hoxe. Umeago zinen, no? Duela 2 urte eta akaso. Hoi da. Ai. Bueno, Ulia, Bananasen kantua. Zergatik aukeratu duzu hau azteko? Behin junitzan zea Bananasen kontzertu batea Orioko gaztetxen. Ta, kiston pila uste ditzeten musika taldea beha. Ta, justu kanta jo zuen da kiston girua sortu zen. Ta, orduan kanta honekin gatu nintzen. Kantu honetan manteatu zintuzten, ez da? Edo lepoan hartu zintuzten. Bai, uste bai. Bai, ez da. Bai, ontan izan zen. Zer esan behar dizun? Badakizu hartan disko atera behar duela Bananasek? Bai. Bai, Bainekin. laster. Aitu beharko du. Laster diskoa dator. Bale. Diskoak esan ditu, kontzertuak ere etorreko direla. Bai. Agendan toki egiten hasi beharko ez da. Hoi da. Bueno, Ulia, esan dugun moduan, Bananasen kantua, hori da aukeratu duenan Malenek, gaurkoa azteko. Agurraren ubeldura jadazun lekurik azalean zorion da ezen bateratzeko sentitzen hausan du nintzenean desagertu ginen Bueno, hori ise, lehen da bizikoa. Bai. Eta hurrengoa zein aukeratu diguzu. Urrengo aukeratuet gaurka hor bizun janela bat. Da zergatik janela bat. Azteko eta behin disko guztia, kiston diskazua. Ta, justu, bereziki kanta hau asko gustatu zait. Ta, gaina Orioko gaztetxeko bertsio gauen honekin sorpresa bat egonga. Ara, bai? Bai. Bueno, no ez da hori? Ez dakigu horrein Ez hondekan ez tekigu. Bueno, sorpresa bat espero beharko dugu. Hoi da. Janela batetik begira jarri beharko gara. Bai. Itzali ditu gainerako argiak xorien kantak entzun ditut arian hotz egiten badu alboan nauzu ederra zaude goizetan zure minarindu nahi nuke alako egunetan hitzek zentzua galdu dute nola esan hotz egiten duta eskutik helduta ikus gaur ere
baten bat. Gu baino lehen esnatu da, guk zikindu kaleak garbitzera. Janela ireki batzugana, behar nauzunean aramana, barnerazko janela txiki bat zure arnasa zaintzeko. Zu zaintzeko, zure minarindu nahi nuke. Bueno, hau zezen janela bat, egin bartzaizu galdera. Claro, zu berritxarrak zalea zinean. Bai, oso. Eta hau, Hau de gusta esait. Ez to gaizki, baina berritxarra nahi jo. Baina hau de ondo do. bai, Bai, bai. musikala zaiagoa. Bai. Neki gusta esaitola kaineroa baino hau de ondo do. Polita da. Polita da, Hoi da. bueno, da sorpresa bat egongo da. Bai. Eta bananasekin ere bai, Bai. Bai. Uste baiet, baino... Bai. hortze zabiltzata. Bai. Bueno, Baina seguruna bai. zerbait datorrekoa. Hoi da. Adi hortaz, bertxego baren datari, Hoi da. ikusiko da zer etortzen den. Bueno, hirugarren tokian, errepikatzen den talde bat. Zuk Bai. lehen ere ekarri zenuelako talde hau, baina orain beste kantu batekin zatoz. Bai. Oain da Babun Showeko Same Old Story. Eta zergatik oraingoan Same Old Story. Ba, junitzen Babun Showeko kontzertua bomberon izan zala. Ta, Tolosako bomberenean, Hoi da. ja konfiantzan Hoi hitz da. egiten duta. ba, junitzen, ze nei aspalditikan betian nekan gustatu zait. Alega, txikitatikan Babun Show. Ta, orduan, ba, nekan kistongo joteko, ta aitak, ba, oparitu zizkian sarrerak joteko, ta berekin junitzen, ta justu kantau jo zuenen kiston zea sentitu nola, ze denak eskualtxa eta hola kiston zentzazioa zan, baina ez tekin nola esplikatu, baina kiston zentzazioa. Barruan erizte zan. Bueno, zan da bezala ez, Same Old Time, kantua, The Babun Showren Radio Rebelde diskoteka ateratzen dena, lehen Radio Rebelde Hoi karri da. zenuen, bueno, Bai. orain beste kantu bat. Zerbait gehiago ditu nahi duzu? Eh? Zerbait gehiago ditu nahi duzu? Ez. Vale, bentzuko dugu. One day when I was 15 years, the autumn 33, my dad came home and he said, "Who will now pay for mom, you and me?" He'd been fired from his work that day, him and many more. Now recession
always the ones let down. They keep saying one thing, what the future will bring, but we know the day won't come. Now listen to these words I say. Stand up, raise your fist. Our banner red shows the way ahead. It's our duty to resist. Even though I am old and grey, I never will adjust. May the struggle live, there is more to give, 'cause the future belongs to us. Hortxe beraz, Bauen Showren kantua. Urrengoa, bueno, oraintxe diskoa ateratzen da, beste baten kantuak herri diguzu, ze otsailaren 23an dator, Errari diskoa. Errari, zuretzako Ferrari igual. Bai, urrengo kanta da Belena, Berun aurre, eta ni hasieratik izan naiz oso lier zalia. Ta oain inberdue etenaldi bat ola. Ta orduan hasia, Lide Hernando hasia, bakarkako aiten. Ta bere izen hau, ta gustatze zait, nahi bet lier, baina ondo do, gorka horbizu eta bertxarrak bezala. Ta Berun aurre, bada asko gustatzen kanta bat, ta ordu noi aukeratu bat. Ilunena delako igual. Ez dakit, gustatu ite zait. Azkenengoa de gusta zait. Ta, bueno, egia esan dena gusta zaizkit. Baina hau bereziki, bai. No, entzungo dugu. Berun aurre. Belerena. Zoriak ez du hautatzeko astirik, kaosaren gaztietan goxoni, txori guztiak egantagu esku utxik, egun berria te da ez dut lorik egin. Zure azitza, progrearen giltza, bai bizi baldintza, ez du itzara handirik, jara zure aritzak. Beti eskamak entzen, bizi naiz ni, ez dut behar zure gobidarik. Emaidatu zeiarra, Berun aurre, berakatuko dizut horrekin. Beti eskamak entzen. Loi ontan ez da sartzen ja horratzik, karamarro batzuk untzitik iesi, erakutsi diguten jokoan soilik galdu edo irabazi. Nahi dudan bakarra da honetaz bizi. Zure azitza, progrearen giltza, bai bizi baldintza, ez du bitzara handirik, jada zure aritza. Beti eskamak entzen, bizi naiz ni, ez dut behar zure gobidarik. Emaidatu zeiarra, Berun aurre, bilakatuko dizut horrekin. Beti eskamak entzen, bizi naiz ni, ez dut behar zure gobidarik. Emaidatu zeiarra, Berun aurre, bilakatuko dizut horrekin. Beti eskamak entzen. Bueno, badakizu urrengoa Grammy sariduna dela.
Grammy sariak badakizu zer diren. Bai, uste baietz. Esango dugu Oscarrak bezala, baina musika. Hoi da. Taylor Swiftez ari naiz. Bai. Taylor Swiftek errekor bat egin duelako. Disko honenaren laugarren, Bai. laugarren saria deskuratu du. Jo, harra. Ez zenekin hori. Ez esenekin. Ikusten da hemen, zenbat albistegi ikusten duzuna. Ba, urrengo kanta da Taylor Swift eta Bon Iverren Exil. Ta nera eta gustatzen zaio Bon Iver. Ta gure etxan inoiz ez daitu Taylor Swift esolakoik. Izatekotan Shake It Off ta nire gatik. Ta Bon Iver nera eta asko gustatzen zaio, esan deten bezala. Ta behin esan zuen, neon bazkaltzen da esan zian. Malen, kiston zeakat, kiston kanta eharrekat. Ta erakutsi izan da Taylor Swiftena da izan da, ni harritu initzan. Normalen Taylor Swiftek ez duiten olako roiua. Baina kiston temazua da, Exil. Bai, nik uste dut hor sartzen dela beste gauza batzuen artean ekoizleak eta ibilizela eta begira, eta uste dut gogoratzen dudala zerbait, eta esatu zen, ostras, Bon Iverren hau ibiltzen da honekin, eta uste dut iritsi zela horrela. Bai, Taylor Swift eta Bon Iverren iguala dala. Hori da. Bai, eta Exile, esan duzun bezala kantua, egia da, bueno, beste mundu batera eramaten dola, baina folklore diskoa ere pixka bat horrelako izan zen. Bai. Folklore diskotik, 2008tik ateratzen dena, estetika aldaketa bat etorri zena, ze ordura arte, beste zerbait egiten zuen Taylor Swiftek, eta, popera geroz eta gehiago gerturatzen hasi zen. Hemendik aurrera, entzungo dugu, esan da bezala, Exile, Taylor Swift, eta Bon Iver elkarrekin. I can see you standing, honey, with his arms around your body, laughing but the joke's not funny at all. And it took you 5 whole minutes to pack us up and leave me with it, holding all this love out here in the hall. I think I've seen this film before, and I didn't like the ending. You're not my homeland anymore, so what am I defending now? You were my town, now I'm in exile seeing you out. I think I've seen this film before. See you staring, honey, like he's just your understudy, like you'd get your knuckles bloody for me. Second, third, and 100th chances, balancing on breaking branches. Those eyes add insult to injury. I think I've seen this film before, and I didn't like the ending. I'm not your problem anymore, so who am I offending now? You were my crown, now I'm in exile seeing you out. I think I've seen this film before, so I'm leaving out the side door. So step right out, there is no amount of cry I can do for all this time. We always walked a very thin line. You didn't even hear me out. You never gave a warning sign. I gave so many all this time, I never learned to read your mind. I couldn't turn things around, 'cause you never gave a warning sign. So many signs, so many signs. You
Bueno, horren kontraste dator. Bai, Eta zergatik aukeratu diguzu jakin nahiko nuke. aukeratuet Italo Brothersen Stamp on the Ground, ze ni naiz portera eskubaloien. Ta, zea... Munduko honena. Bai, hombre, broma. Ta, porteran honen, bueno, bentsat etxen honen, Orion. Jolaztenen izan beti, berotzaren izanen, ni naiz kanta kiston motiba iritsi zait. Kiston pila motibatzeu. Ta orduan, beti jartzeie, ze askotan loeoten naiz sortzitan daula. Ta orduan, Goiz izaten, dira Hoi da. partidak. ta, loeoten naiz, tarun hau jartze eta, ondo, ja motibatzeko pixka eta esnatzeko. Hortik aurrera gehiago geratzeko. Hoi da, Zer lo balde mazaude geratza zaila da. hoi da. Eta esnatze balde mazara munduko honena. Hombre, ez. Nahiko nuke, baino. Saiatu ezkeo, alda. Bai, Bueno, ez tekit. betza saiatu. Bai, hoi da, bentsa saiatu. Betza saiatu. Eta ez dela salto egin. Hoi da. Eta horretarako, Stamp on the Ground. Stand on the ground, jump, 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 move it all around. Tap, ta-da-do. Stand on the ground, jump, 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 move it all around, jumping all around. Jumping all around. Drop the beat. Jumping all around. We're sending out our invitation to everyone in every nation. Don't sleep, get on the run. Stop thinking and have some fun. Stand on the ground, jump, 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 move it all around. Tap, ta-da-do. Stand on the ground, jump, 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 move it all around, jumping all around. Stand on the ground, jump, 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 move it all around. Tap, ta-da-do. Stand on the ground, jump, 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 move it all around, jumping all around. Drop the beat. So come and join our love foundation. Go feel the heat, the sweet vibration. 'Cause we are about to ignite, and we wanna go out tonight. Stand on the ground, move it all around. Stand on the ground, jump, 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 move it all around. Tap, ta-da-do. Stand on the ground, jump, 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 move it all around, jumping all around. Jumping all around. Drop the beat. Jumping all around. no, nola esan dugu izan azuten hauek? Italo Oi, Brothers. barkatu. Italo Brothers. Eta zizkuntzatan abeste zuten, Inglesez. danongoak dira. State. Alemaniarrak. Ah, Bitxi samarraz. bai. Bai. Bueno, urrengo ordea, Atlantikotik bestaldera joan behar dugu, itxasoan zeharkatu behar dugu. Bai. Aurkeztu iguzun orden.
Aukeratuet residente musika taldea. Aurreko, Musika taldea, artista. Artista. Ta aurreko tande bai aukeratu ditut, residenten kantak daula. Ta gaurkon aukeratuet Rene. Dala bere txikitako eta bere bizitza kontatzen. Ta kriston emozionantia iruditzait, hola, oso gorra bezala. Bideoklipa ikusita daukazu? Bai. Eta, zer iripen bideokliparena? Dena da, beisboleko kantxa baten, kanpo baten. Ta, imaginatu, beak goatu itea txikitako kausakin daula, eta igual, mai borobil bat. Ta, hor, bideoklipen mai borobil bat asaltzea taula. Ta, oso emozionantia iruditzen zait. Imagina, entzun dugu hortaz. Residenteren, Rene. René, ven, vamos a estudiar. Sí, te voy a hacer una pregunta. Tú me la contestas. ¿Con qué partes del cuerpo jugaban pelota los indios taínos? René, contéstame. Sí, es fácil. Atiéndeme, mírame. ¿Con qué partes del cuerpo, piensa, jugaban pelota los indios taínos? Ya sé, te la canto y entonces así tú te la vas aprendiendo. Cabeza, rodilla, muslos y cadera, cabeza, rodilla, muslos y cadera, cabeza, rodilla, muslos y cadera, cabeza, rodilla, muslos y... Desde pequeño quería ser beisbolista, no llegué así que aprendí a batear hits por encima de una pista. Volví a tomar alcohol en mi despacho, escribo bien sobrio, pero escribo mejor borracho. Cuando caigo en depresión mis problemas se los cuento, a la ventana del avión el estrés me tiene enfermo. Hace 10 años que no duermo, el IRS me sigue investigando. Me estoy divorciando pero no importa, yo sigo rimando. Cometo errores pero hago lo que pueda. Aprendí a aterrizar sin ruedas y aunque en la calle me reconocen, ya ni mis amigos me conocen. Estoy triste y me río, el concierto está lleno pero yo estoy vacío. En la industria de la música todo es mentira. Mi hijo tiene que comer así que sigo de gira. Solo me queda lo que tengo. No sé pa' dónde voy pero sé de dónde vengo. Me crié con Christopher, mi pana. Tiramos piedras juntos, rompimos un par de ventanas. Corríamos por la calle sin camiseta. En las parcelas de Trujillo cuesta abajo en bicicletas. La bici encima del barro con un vaso de plástico en la goma pa' que suene como un carro. Recargábamos baterías con malta india y pan con ajo. Nadie nos detenía, éramos inseparables. Hasta que un día lo mataron entre 4 policías. Mi alegría sigue rota. Se apagaron las luces en el parque de pelota. Ya no queda casi nadie aquí. A veces ya no quiero estar aquí. Me siento solo aquí, en el medio de la fiesta. Quiero estar en donde nadie me molesta. Quemar mi libreta, soltar mis maletas. Quiero llamar al 7550822 a ver quién contesta. Las peleas con mi padrastro, cuando perdí el control, las resolvía con él viendo un partido de béisbol. Me invitó a pelear un par de veces. Me escapé de casa un par de veces. Pero nunca faltó el alimento. Nos defendió con música, tocando en casamientos. A veces al horno, a veces de lata y microondas. Compartíamos todo, la mesa era redonda. Clase media baja, nunca fuimos dueños. El préstamo del banco se robaba nuestros sueños. La cuenta de ahorro vacía, pero mami bailando flamenco nos alegraba el día. Dejó de actuar para cuidarnos a los 4 y nos convertimos en su obra de teatro. Ella se puso nuestras botas y su vida fue de nuestros logros y nuestras derrotas. Mi padrastro se fue con otros peces. Nos mudamos de la calle 13. Me fui a buscar la suerte en un mar de paja y mi vida entera la empaqué en una caja. En la Universidad de Arte me becaron. A la mitad de mis amigos los mataron. Empecé a rapear de nuevo. Empecé a creer de nuevo. Volví, saqué un disco, me comí el mundo de un mordisco. En Puerto Rico despidieron empleados, insulté al gobernador, quedó televisado. Censuraron 4 años de mi calendario, abuela murió, no me vio tocar en el estadio. Dije todo lo que sentí,
Me quieren más afuera que en mi propio país, pero aunque mis canciones las cante un alemán, quiero que me entierren en el viejo San Juan. Puede que la tristeza la disimule, pero estoy hecho de arroz con gandules y me duele. No importa que el ron de la madrugada me consuele, desde adentro de la pulpa, si la cagué a mi país, le dedico 4 pisos de disculpa. Ya no queda casi nadie aquí, a veces ya no quiero estar aquí. Me siento solo aquí, en el medio de la fiesta. Quiero estar en donde nadie me molesta, quemar mi libreta, soltar mis maletas. Quiero llamar al 7550822, a ver quién contesta. Y si me contestan, quiero decirles que quiero volver, que quiero salir de este hotel y desaparecer. Y si me contestan, quiero decirles que quiero bajar el telón, que a veces me sube la presión, que tengo miedo que se caiga el avión, que no me importan las giras, los discos, los Grammys y que en la calle 11 quiero volver a ver el cometa Halley con mami. Quiero volver a cuando mis ventanas eran de sol y me despertaba el calor, a cuando me llamaban pa' jugar, a cuando rapeaba sin cobrar. Quiero sacar las cartas de pelota del envase, volver a robarme segunda base en verano y navidades, limpiar la casa con mis hermanos escuchando a Rubén Blades. Quiero volver a ir al cine en la semana, llegar a la escuela de arte en la mañana. Quiero quedarme allí, no quiero salir de allí. Quiero volver a cuando no me dejaban entrar porque me vestía mal. Quiero volver a sentir a cuando no tenía que fingir. Yo quiero volver a ser yo. Cabeza, rodilla, muslos y cadera, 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 cabeza, rodilla, muslos y cadera. Kitxo, kantu luzea da. Bai. Bai, konturatu naiz osorik dakizula. Bai. Zenbat, aldiz entzulute duzu. Ba, askotan, ja kontua galduet. Gehiagi, askotan. Bada inoiz kantu bat gehiagi entzuten da? Ez. Baina, bai, batzutan gehiagi haitzezu ja aspertu itezala askenako. Eta horrelako kanturik etortzen zaizu burura, aspertu zarenik, Bai, adibidez? normalen regete koktaola, baina... Hor, reggaeton entzuten duzu. Ez duzu ekartzen, Ez. A ber, haitzet, baina, igual, imaginatu. Tortzala festetat DJ-a, o nere laguna kantatzen daula, eta azkenen kiston buruko mina jartzezet. Hori reggaetoiarekin bakarrik. Bueno, reggaetoia eta imaginatu, eske nire reggaetoak ez da txarrako, baina denak igualak itez eskit. Orduan, ez diotola, batzuk egon goialak izton honak taola, baina ez diot grasik harrapatzen. Bueno, bezaleko gauza daude. Bai, baina baketza bere guztu eskata, honortin berdia. Bai, hori bai badagoela. Urrengoa, kantu divertigarri bat esango dugu. Bai. Nik uste dut bideoklipa gustatu zaizula gehi. Ez da kantu edo bideoklipa zer gustatzen zaizun gehiago? Egia esan bilak.
bideoklipa de oso graziosoa da, hola. Ta kanta da, Iker Laurobak lider nandokin ninduna, que bomba. Kiston hona da. Hola, graziosoa esela da, hola, kiston martxosua eta hola. Eta zerk egiten dizu grazia gehien? Ba, ez dakit denak, hola, nabiltzatuen hitz jokuk eta hola, ba, ez dakit, gustatzen zaizkit. Laurobaren izjokoak. Hoi da, Bueno, badu abilizia hortan. bai, eta dantza egiten du bai, Bai? bai. Dantza egiten ondo egiten du dantza? Hola, xelebre guzti zait. Bueno, berak entzute baldin badu esango du. Bueno, eskerrik asko, edo, esan beharko du, ez? Xelebre esan duz egiten duela dantza. Bai, baina ondo, hola, flowa eka, Flowa dauka. bai. Bueno, entzungo dugu. Kantua, ke bomba, esan dugun bezala. Iker Laurobak sortutakoa, azkenekotakoa, ze badakizu bere beste proiektua bazuela, Bai. eta utzi egin du, eta, bueno, horrelako, ez, bukatu da hori. Ke bomba bezalako gehiagoak aso etorriko dira, Auskalo, bate daki. bai, hoi da. Dantzalekuan bakarrik, lasai nago, zu ondoan egon barik. Lasaiago, gode zuretzat sermoia, naiz da kosta, hartu zuretzat da alde, egin ospa. Enaiz etorri, erretolikak entzutera, ke bomba jautiz, banoa ziztuan etxera. Nik egin nahi dut lo, soilik nahi dut lo. Behar zaitut ore, banoa oiea, oiea. Dantzalekuan bakarrik, lasai nago, zu ondoan egon barik. Lasaiago, gorde zuretzat sermoiak, naiz da kosta, hartu zuretzat da alde, egin ospa. Nabaria da, gerturatzen ari zarela, zoaz beste bati, antzara berreatzera. Nik egin nahi dut lo, soilik nahi dut lo. Behar zaitut ore, manoa oiea, oiea. Naita ezin ospa egin, bakarrik. Naita ezin ospa egin, naita ezin ospa egin, bakarrik. Naita ezin ospa egin, egin nahi dut lo. Soilik nahi dut lo, nik egin nahi dut lo. Dantzalekuan bakarrik, lasai nago, zu ondoan egon barik. Lasaiago, gorde zuretzat sermoiak, naiz da kosta, hartu zuretzat da alde, egin ospa. Dantzalekuan bakarrik, lasai nago, zu ondoan egon barik. Lasaiago, gorde zuretzat sermoiak, naiz da kosta, hartu zuretzat da alde, egin ospa. Ez egin bombarik ez aldegin, Ez. Ah, bazpada. Bueno, akaleia, hurrengoa. Bai, hurrengo kantan izena da izenaren baldintza eta akaleiak maizekin nintzuna da. Ta nahi egia esan akaleia eta maiz asko ustez eskiten bi musika taldeia. Ta ba, justu kanta hau espezifikoki. Ba, nola bate entzuen da kiston pila uste ditzaiten da. Kiston temazo eruitze zait. Bai. Bai. Begina. Bueno, Oiana Rodriguez eta Miren Narbaiza. Akaleia eta maiz. Bakoitza bere proiektuarekin. Eta biak ere ikusita dituzu. Bez, Bai. akaleia zuzenen ez, oraindik Ah, ez? eso hendik ez zuzen. Oraindik ez. Maiz bai. Bai, Eta maizen kontzertuan ondoan zein izan zenuen. zen. Akaleia Hoi bera. da, hoi da. Izan zen. Holako zera bat, ez? Bueno, Bai, izanaren baldintza justu diskoteka aukeratzen duzuna. bai. Elkarrekin egiten dutelako? Nire kanta kalean diskua eta aitzen egon nintzen
dena haitzen da honitzen da, orduan ba, justu nola akaleia eta maiz ba, bian kanta da nun jarri eta orduan ba, batea aukeratu nun jartzea eta justu kanta huazka uste set diskokoa eta orduan ba. Bueno, Bai. Batzuk ditu, akale eta maiz elkarrekin, Bai. izenaren baldintza kantuan, ondoloin, bueno, oraindik ez, diskoari izan zen, Bai. badezpada. Badira milaka arrazoi ustekabez piztu ditugunak emango nioke forma bat ondorioak iturri bihurtuz ez dute nahi, ez dute besterik nahi izenaren baldintzak itxutzen gaitu ospearen ezan nahi bikoitza kudeatzea dutitu sistemak baldintzatzen gaitu paisaia arroz lauso honetan eman bi pauso atzera barnetik dena hobe ikusten da lehenengo lerroan jarri naiz horrek zer suposatu zezaken jakin gabe batutan tramparen parte naiz oreka lortzea da erronka loretxo bat ezkutatuko dut abesti honen azpiegituretan ulertzeko aukera duenak ulertzeko zortea duenak opari jaso dezan sistemak baldintzatzen gaitu paisaia arroz lauso honetan eman bi pauso atzera barnetik dena hobe ikusten da musika sistematizatzen dugula ohartu zailara eman bi pauso atzera arnaz hartu eta nahi bezala hartu atxedena Esan duzu zerbait gogoratu dizula gehiago kantu honek? Bai, hola, xabaka puntu bat dragoi bolana, hola, zea dragoi bolan kanta de adibidez, pixkatu, hola, Tokioi baka. Bai, Bai, mira, Dragoibola gustatzen zaizu. asko, Ze Dragoibola gustatzen zaizu zuri? aurrenengoa. Umeak zirenekoa. Gerokoa ja... Onditakoa ja, bueno, Vale. Bueno,
hori akaleiaren kantua ekarri gozuna. Eta hurrengoa berriz, duela gutxi atera den kantu bat. Bai. Pozik hartzen duzun, zure frantseseko irakaslea. Frantsesean, ai. Zer? Sí. Eskolan ondo frantsesa. Bai. Bueno, hemen jarri ben arpegi ikusi bertzen duten. Hasi berria zara, hori ere esan behar. Bai. 5 hilabete, 6 hilabete. Bai. Bueno, baina nola esaten da. Nik ez da esaten. Bueno, Monsieur Le Crêpe. Monsieur Le Crêpe. Ai, bueno. Bueno, bai. Oi. Ba, que zen orden. Sí. Monsieur Le Crêpe. Bai. Zein da? Ez dakit. Ez dakizu. Ba, bere beste talde. Laukoma. Glaukomako. Juan bai. Txarakama. Bai. Bueno. Bai, banekin. Glaukoma entzuten zen, behintzat. Bai. Ba, kanto okeratu ez, hola, asko uste zait, hitz jokuk daiteitunak, eta gainak iztun kainaka, eta ba, me asko uste zait, eta orduan ba. Ondo do. Eta letra eta, ondo. Bai. Gustatzen dizu. Bai, eta bideoklipa. Bideoklipa gustatzen dizu. Bai. Zerretik egin duzu parra, Txerringatik. Izton xalaua dio. Txerrik. Bai. Txerriak. Bai. Bideoklipetik txerriak gustatu zaizu. Beste dana, bueno, txerrien momentu gustatzen zaizu. Bai, txerrina. Txerriak gustatzen zaizkizu. Bai. Asko. Segun zein. Txiki-txikik bai, hola, txiki-txiki eta feistan foritaia. Bideoklipeko de bai, baina bideoklipeko haundik dira eta hola. Eta txiki-txikik eta poli-politaia. Bueno, Monsieur Le Crêpe entzun dugu. MLS kantuarekin. Nauka artista Artisaua baizik Que nauka artista Artisaua baizik Esta letra no hay mensaje, el mensaje soy yo. Ça va bonsoir, je m'appelle Monsieur Le Crêpe. Je ne viens pas de Paris, mais j'ai des oiseaux dans la tête. Bad B, check, microphone check. Cause I'm a fucking MC, ta hortako behar dana dauket. Show some respect, mikrofono hartze baet panorama aldatzeta. Pull it up selecta, eyo, txat gutxigo rap gehiago. Peiot ez tope bazende bezela gurtu nere sekta. Ikibekik ta itxile joko lesiak. Ez utzi aladinen zapatilak dantzatzen ez dakinai. Kliperrari klik ez du gasik eskekasik. Naioizkit nesasik irelorez ez dit zer jakin nahi. Enaukiki nahik ez daukek nekatxeik batzeik. Takia esatek antena batente jartzeik. Gezurra emateik baino kasi ez det fedeik. Tobaris nahiko nuke goizetan zeru ebera eroiko balitz. Ezoiko flowa, selekta loua. Teleberrik herri honi berriz gezurra esan dioba. Hemen inpernutik bota zuten piromano bat. Poeten sasikumea bersolari niloba. Game over, hartzak erratza guain garbitu Juan Txonkoba. Uztak lasai arkatza zailarritu aiatuko da. Zaintzak baratzataztu modak, etiketa beltzai ez bota soda. Tenemos droga. Tok, sofan beltz bueltan da. Ze mierda uste wamba, I'm the fucking black mamba. No time for samba, gaur itzuli ipurdik ez. Ipurdik muitu aziteuia bastante guain esei bitez. My sound just got kill it, you sit down and just feel it. In my town ez daude artistak dau jendea zintzilik. Ta bitarten zu isilik, kontu zibili pana. Gukin bukatzeuen eunen jungoieta zugana. Baukezu lana entzun esan hainbat disgusto hainbeste kana. Maika susto amai emanak, baino gustokin jartzeizkit nik paperen eparanak. Dantzanen parantza danak, guta zarroleoken eizeba maia zana. Sentitu zama cabron, mujer handria, hombre gizon da bizkorri manzana. Danak estilo perurena, bersi les funtziona. Bigap originala danai, baino alapora izuta zurantzez lanai. Seki jotasu mierda guzti esaten bai. Aidien hortasuna purra zokan jartzen salgai. Marrazok ez du jaten algaik, nik albai. Tortzik abeutziko ez du probatuko ez da saldaik. Berriz esango jat jarrera ez da ota salgai. Arrapakari asko da bilta danak daude zai. Benga banaka etorri try asitako gelitzekoen auketa izango gai. Ignai bai. Estan baien neon ez ofen, Mallorcan baneo bezela, zuai kartofel. Nere gogok ez daude Ibizan edo Magalufen. Sartu nitulako txikitan, atzaken txufen. Masusenetik ezkato xuxen. Limutiko skorseko mozkor hortxe kruzen. Bateria bukatu arte ere serkik entzuten. Fini bat nasemede klik eta futen. Hartu nu mikroa, ta mikroak hartu ninduni. Ta ordundik ez da mapa mundik, ene mugako katuko itunik. My shit is a Sputnik.
Sputnik, lo vuestro es un ovni, hey homie, tranqui, don't be panic, ba omen dezue planik, guain ez daki panik, inorketzun esan erresa izango zanik, gaur inorkezin du esan euskeraz ezin danik, classic shit, pure tapeti danik, motherfuckers wanna hit, nik hemen dakarkit, ez hautzen haue ondon herriko tabernarik, ezin esan gibela jematez dioten nik lanik, ey, batek dakin unda honi parra, gaur iparran, barran, barra, jarrak eta barrak, birran aparrak, usteitur marrak, eta kuadernokok die Juantxok probatu itun bakarrak, aiban ez aparra, tinta eta patxarra, parratan egarra, pelotan txarra, dominik gabeko paparra, eskubizain bestez, ezkerrez, pixaitekorez, ez da jaio moztuko itena nei kalparra, ernela karrana torta, odola borborka, rap hardcore bat zorda, armaiako ruka, deabruak apantaiartuit gure burrukan, rap hardcore bat zorda, basita buka, autak erotena kostrukak, nei asko importa, batzuk mamonekin dantzan, ni momokin txortan, Sodoma eta Gomorra zuen jauregiko kortan, gero aberrume horren aitan ordan, Craig Hodgesen azbitik dao Jordan, tardi beltzez jantzita dao zai otxoa bordan, harima bete orban, honi ez esan urban, kaletatik zetorrena ikusi noa jundan, hainbeste txakuljan, kruzatutak urban, nola izan, haren honen esklabuta sultan, dena bukatzeko gogoa emate bonek batzutan, baino barkatu joan, ala tokatuan, zein da ba number one, zein da ba laba daukan hauan, estilo padauan, erdilo daunak baki zer dauken, esnatzeko dauzkela guaindik beste bilauden, hartuko jate retiroa baino ez aurten, bitarten, hilarten, erresni joa ditarten, batzutan musak bisitan datozkit gauen, ez alda ikusten herrimak zenbat maien hauen, esku baten txauen, eta besten Mosku, lotutan aukaten, katek ezin moztu, ispilu bat naiz ni, oiez inoiz aztu, ta islada zuzea, borke paren naukazu, hor daukezu arantzazu, bilatu idolokan, hemengo mamu kuadrilla jartzen hau nikolokan, total hemen digutxia denak beti kolotan, meanwhile, take a ride, on majonderiko loka, es un canuto o es mi mierda la que te coloca, depresio bat eta resaka dauzketate joka, ustutako pat, alare topa, txoka, espait nik iten zeinek salbatuko hip-hopa, iraokan ere buru jaina zaio, enitzelako zaieoteko jaio, zutzako elurran ikonenkea naio, sartu naizuna baino sartu zipaio, aio, c'est la vie, avant de partir on exil, je deviens de maquis, mon ami, kondaira batan botoko mari, egitazko gizon bat arakamatar Jose Mari, 1, 2, 3, Monsieur le Crepinati rap style, you come to Amsterdam hemen barrun, jakin ere referente politikoa dala gardine biurrun, to the boom, to the bap, to the boom, boom, bap, aurrena erein ta gero dato zuztak, talare batzutan goxokok die basoko masustak, hartu batzuk baino gainotze kontzako ustak, zeko lakin pegatzeien epuskak, nola gelditu noa dijoan ez dakiten obus bat, zein dabil eskuska, alfombra honen gainenan kutsik, hogeita maika eskutik ez da o musik, segi garbantzu kontatzen, you don't mind the music, zenbaki ederrak baino abesti txusik, nahi omen ditxezu fanak nik dauzketen zurek, Marino Lejarreta eltzan Alex Tulea, ekipit ole eskulen, enitzen sarra eskolan, galtzen itzenen unen, marihuana eta alkola, eta baindiken aikola, eta igual etzaizua jola, baino beintzaten naizun puto eskirola izola, Tolosako elkarte baten izena da gure kaiola, zure talden arrakastan izena da paiola, zure manajerra dauket baindik babadaiola, babaitak izein behar dan bai baino ez dakinola, enun ikasi kastolan, baino ite ikut mila eskulan, ikasi nitunak kalen eta terrasen txabolan, bakoitza beko bazulon, bakoitza bebolan, inere estilo txulon, zuputetxeko kolan, inorez da galtzaile bere pelikulan, pipie jota dare zulok egituran, danak itxitura mata besten aldamenen, etxaiez nastea herrikirola da hemen, politiak hauzke posturak baino sakea motel, kaletikan entzutete maiok motel, ikasiet pasekiten aurreneko token, ta dejadaiko benak erreboten, fadafakaz. Je m'appelle Monsieur le Crêpe. Je m'appelle Monsieur le Crêpe. Ça va, bonsoir. Zababon zuhar esaten du. Bai. Hori bai, hori ulertzen dugu, ez? Bai. Aditzak eta ez pixka bat. Bai, normal, ikaseko dituzu. Bai. Arrata jarri, Bai. No. Bestela ez dakit, batek esango du irratira bai, eta gero eskolan ez da. Ez dakit panik. Bueno,
Urrengo artista berriz ere, itxasoz bestaldera guaz, Argentinara guaz. Bai. Nondik ezagutzen duzu hau? Ba, Residentekin intzun kolaborazio bat, bai, intzun kolaborazio bat, eta kanta Ze baten. kantutan? Problema kabron izen hau. Ta, ba, atentzioa ditu zion, ze, bai, guztu bizitzaiten kanta eta hola, eta, ba, orduen, honitzen bere kantak da bilatzen, Norra ez ari gara? Woz eta zeia. Woz, Valentin Oliva, berez. Bazarekin hori? Ez, Nongoa den bai. bai, Nongoa da. Argentinarra. Azento honetan antzematea. Ba, honitzen bere kantak da bilatzen, eta kanta bat gustatu bizitzaiten, izena hula Arrancarmelo, eta, ba, atentzioa ditu zian, eta orduan, ba, hau keratu edo gaurkon saioak. Hemen nabil, bila, ez urterako den Arrancarmelo hau, eta nondik ateratzen den, hauek badakizu. Kantu zerrenda izaten da normalean oso luzea. Bai. Zebak egiten duzu kantuak, ikusten dudan, zein ganitako den, hemen 2022koa. Bueno, eta etzen disko batean etorri, 2 disko aterata ditu, baina ez dago disko batean. Horta, single Bai. batek arra iguzu. Arrancarmelo, son duzu bezala. Bai. Eta artista da. Woz. Y no tengo pensado hundirme acá tirado. Y no tengo planeado morirme desangrado. Y no me pidas que no vuelva a intentar que las cosas vuelvan a su lugar. Y no tengo pensado hundirme acá tirado. Y no tengo planeado morirme desangrado. Y no me pidas que no vuelva a intentar que las cosas vuelvan a su lugar. Estamos siendo cuidadosos, como caminando por un piso resbaloso, sabiendo que un paso en falso nos lleva al fondo del pozo. Será lo tembloroso de la espuma bailando en mi corazón rabioso. Entender todo es un poco soberbio, querer explicar todo es un poco por nervio. Por eso hablo hasta por los codos y me pongo ebrio. Y ya no sé si jodo, me lo tomo en serio y desconfío. El miedo a dar un salto y encontrar a vacío. Ansio que esto que siento no sea mío, porque de pronto se siente tan frío. Parece que saber hacerse bien es todo un desafío. Qué rabia me da el amor, voy a arrancármelo. Qué rabia me da el amor, voy a quedármelo. Prefiero lo tortuoso del ritual que lo decoroso de estar siempre igual. Habrá motivos para estar mal, o debo ser yo presintiendo el final. No es eterno el carnaval, si es etéreo lo carnal. Encontraremos algún otro canal para juntar el plexo. De fondo un saxo si queremos sexo. Ahora recuerdo la primera vez que te reíste y las ganas que me dieron de que se me ocurra un chiste. ¿Cómo van a convencerme de que la magia no existe? Pensado hundirme acá tirado. Y no tengo planeado morirme desangrado. Y no me pidas que no vuelva a intentar que las cosas vuelvan a su lugar. Y no tengo pensado hundirme acá tirado. Y no tengo planeado morirme desangrado. Y no me pidas que no vuelva a intentar que las cosas vuelvan a su lugar. Woz, bueno, esango dugu playlist bat ere badaukazula. Bai. Oi, Bai. nola izan edo playlistak? Ba, uste temasok. Baina, topatzeko. Spotifyen, nire... Malengurru, ez da. Hori da, malengurru kontun. 4 pertsonak daukate gordeta, Bai, igual ni 4 kontutan naiz baino. Ez bandi naiz. Bueno, batzu. Azuk 3 kontu badituz Spotify? Ez bidezkat.
Eta bestia nire lagun bat. Ah, Izango. Bueno, nahi duena bilatu dezala. Bai, hori da. Nola, zer temazok jarri, eta zerrekin desberdinduko da? Zer agertzen da hor? Emoji batzuk, ustez. Eta? Eta txakur baten argazkia. Txakur bat? Bai, patxal, gure txakurra. Elurretan. Bai, hori da. Txikia zera? Bai. Orduteka, ez du elurrik egin, herrian. Elurre egingo baluke, bala emango genuke elurretara. Ai, elurra egiteko akaso errazatu egin behar? Bai, bueno. Joe, ai ama. Zea? Ze. Zerratik esan dute errazatzerena? Ez da rapatu. Zein da horrengo kanta? Ah, bai, horrengo kanta Tapia eta Leturian, Gipuzkoarrok Errosario santua. Ta kiston grazia mate kantak. Ta horretik aukeratu bet. Zerratik ematen dizu alako grazia? Ba, ez tegit. Bueno, bai, Elizan da, iteue zer da, zerrena da. Ne? Zerrena da. Errosarioa? Bai, ba, Errosario eteuenen, ba, esateak onda, ba, kanta hoi da. Orduan ba. Ba, zerratik egiten dizu grazia? Ba, ez tekit, hori esan. Ez dakizu? Ez, baina grazia aitit. Hola, meme bateko kanta bezala mateu, ez tegit. Bueno, ez du, zuretzeko Eliza zer da, memea edo? Ez, aberdi. Baina, ez tekit. Ba, bai, ez tekit. Ba, grazia aitit. Zuri, Elizak bintzat ez zetu azpian harrapatuko. Ez. Oso arraro zu Elizara joatea. Bai. Esateko tan, zea batea, entierro batea hola. Entierroa. Zea, bueno, ez tekit. Bai. Enaizela jongo Eliza. Bueno, baina kanto gantzongo duzu. Bai. Gipuzkoarrok? Errosario santua. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, jendeparen ama, erregundu txartu gutekataren alde, orain eta gure nintzako orduan hemen. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua... Aiustiko osteko eta berrizko batarritako aiona monen alde. Arteagako txope bentako ziliako petronilata kanuton alde. Ataungo domekan eta bedaiako arropeko guztien alde. Matxin bentako berdalitzako kleto jasintata tantxikan alde. Berriatuko urkixerdeko kandi Marko esta klaran alde. Oñotik anparantzako eugenik astauta polonian alde. Aramaioko muru basarriko nikan horrekiniotan astasin alde. Erandioko gurutze larreta talezamako matxako familien alde. Xiastian Eskolastika Alpontxo Simona eta Dolos Luztaideko kurutze eta xarta erantzungo aizelekuko guztin alde. Maiabiko trabaku goiko eta mungiako lobazarreko hildakuan alde. Xiastian Eskolastika Alpontxo Simona eta Dolos Felipe Sofi Xisto Donata Makari Justo Jainkua gizon intzanekua Xiastian Eskolastika Alpontxo Simona eta Dolos Amaiurko Alamont Joneko Biskik eta Añamona Geoneman alde. Eratzuko Indatxipia eta Mari Martineneko gaixuen alde. Karrantzako La Casa de la Pradera eta Manzanedakoen zorionagatik. Aiako Agerresora Undi eta Severina Portunata eta Engrasin alde. Altzagako Altzagarate Alkizako Lete eta Zumaiako Jesuskoakoei. Eta Larraulgo Añezabala Undikoei. Aintzazko misterioak, Pozezko misterioak, Infernuko oinaziak, Jainkua gizon intzanekoa, Hilari Roque, Vicenta Sebas, Julen Eglio, Jainkua gizon intzanekua, Xiastian Eskolastika
Alfonso, Simonata Dolos, Brígida, Cecily, Casimira, ta Demetrion alde. Ta Demetrion alde. Bai. Ora Demetrio. Demetrio bat behintzat. Niri frantsesez erakutsi zidan lehendabiziko Demetrio izan zen. Ai. Bai. Demetrio izan da zuen. Bai, izana du. Bai. Horrein dibizia. Eta segi ezala. Urte askoan bizitzen. Zuk ezagutzen duzu Demetrio hori. Bai. Bai da. Nola diren gauzak. Me zuri ez dizu irakatxia. Ez. Zuri ez. Zu jaiotzerako erretiro hartuta zegoen aspaldian. Jo. Bai. Horrela izaten da. Bueno, 3 kantu geratzen zaizkigu. Bai. Egur pixka bat ekarri gozu bukerarako. Bai. Eta lehenengoa, Lierren eskutik. Bai. Leheno esan deten bezala Lier nahi asko uste zait. Ta, aukeratuet kanta bat, behin neon kontzertu baten, ta, dedikatzen zien. Ta, orduan kanta aukeratu eta ormanetan lehen nahi zen hau. Non ez izan zen kontzertu hori? Oain dela 2 urte. Non? Horioko gaztetxen. Begira. Bai. Eta gora pixka pasako zen, bai. Bai. 2 urte ez, baina, bai. 2 urte. Kontzertu batzuk ikusi dituzu. Bai. Eta orain zagaratzen zaizu. Oain azkenengo kontzertua. Noiz da hori? Martxoa, ez. Bai, martxoak 2. Ondo, garatzen duzu. Bertan izango zara? Bai. Gaixotzen ez pasara? Hoi da, beste espero. Baina bestela dejo nengo naiz, lasai. Gaixo ere, bai? Bai. Ondo. Urbain eta lehena, eta utxatzen den mugat diskotik ateratzen dena? Bai. Bueno, bantzungo guri. Bai. Ez duzu nahi aldatzerik sumendian esnatzerik ez alda ere mundua iraultzen zu geldi zauden bitartean. Zerrotera minutela, ez dutela egan ustela
Diskoan soinuak eta sartu zituzten. Bai. Berez boianekin bukatzen da. Ah. Haze oio egiten den alidak, Bai. Ez da aurratzeko ere. Bueno, estanda batekin mokatu da, eta estanda bat, urrengo kantua. Bai. Estanda saioa ikusten zenuen, bide batez? Bai. Eta? Bueno, batzutan baita bestetan ez, baina normalen ikusten baino. Adiez finala ikusi nun. Eta? Bueno, Ze falta zen, zuretzako? Zein? Zer falta? Bueno, esaten duzu da, hobetzeko zer egingo zen. Ez tegit. Adibidez, kantak da, gehiago luzatu bezala. Adibidez, ez iteko hain. Hain motzak. Hoi da. Eta kanta aukerak eta gustatzen zitzaizun? Bueno, euskera ez da gehiago izatea. Asko ingles ez da zean. Eta estilo aldetik eta? Piskat variedade gehiago itio. Zer dena zertzen zuretzako berdintxua? Bai. Ja dena popa eta zan orduan. Piskat variedade gehiago itio. Bueno. Zuk hasi beharko duzu kexaka. Twitter da horrelakorik ez duzera beltzen, ez da? Ez. Horein sare sozialik ez da? Ez. Eta horein pixkatean ez, hobeto. Hoi da. Zuretzat hobeto. Patatafonoa, esate duzu. Bai. Aurten hori eman dizute bentzat, ez? Bai. Eta pozik zaude zure Snake jolasarekin eta. Bai. Negira. Bueno, zu, pixkanaka. Bai, hoi da. Bueno, estanda, esan dugu, kantua da eren izena da. Bai. Zetalderena. Kokainena. Berriz kontzertu berera guaz. Bai. No, bueno, lehen da biziko zorduan ikusi zenituen, gero liarrekin ere bai. Hoi da. Eta bueno, pixka bat, estanda izan zen zuretzako, ez? Kokainen kontzertura. Bai. Zer gogoratzen duzu? Denak oso majok zeala, eta dena, eta kiston girua sortze zuela, eta bai. Eta aukeratu duzu berriz ere Maizekin kolaborazio bat? Bai. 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 Kasualitatea, Bai. edo ez? Edo ez. Bate daki. Maiz eta kokein ikusi zenituen lehen da biziko aldiz, kokein ikusi Bai. zenuen, Maizekin ikusi zenuen. Hoi da. Eta dantzak egin zenituen, Ja. Urte eta erdi izango da, Urte eta erdi hainbeste? Ia bi? Bai. Edo ia zen? Aurreko ontzan. Ia zen? Bai. Nire pasatzen demora egon. Dakidana da, orduan ere katarro harrapatu nuela gaur bezala nengoela, orduan ere oztu egin nintzen gero. Izerdi pila bauta genuen, Bai. Edarra joatzen ura. Bueno, Atomika diskotik, esan dugu bezala, kokein, estanda. Miren Arbaizarekin, Salva Urain, azebi emakume, Bai. Ze energia, Zuri horrekin bide ematen dizu? Bai. Neko zenuke horrela jarri? Bai, hombre. Bai. Bai. Da zuen musika talde ura nola doa? Ze? Bazenuen burua musika talde bat egitekoa eta... Ja ez. Baina lasai bai ingoet. Bai? Bai. Egun ematen zerbait? Egun ematen ingoet zerbait. Baten batekin? Hoi da. Bueno, torriko da. Bitartea sorpresatxoak. Hoi da. Kokein, estanda.
Elkarrekiko zaintza. Egurra. Bai, Domokerarako ere, egurra. hoi da. Ezpalak ekarri diguzu. Bai, Zergatik ekarri duzu kantu hau? kanta aukeratu ez zatoz, eta nahi espalak de asko usta esait. Ze benjunitzan bere kontzertu batea, hasieratikan itzala aitzen nun etxen daula, eta gusta ezitzaiten, baina hola, kanta asko gehiago ez. Eta benjunitzan kontzertu batea horioko gaztetxen de bai. Eta kiston zea ondo pasan onda dena, eta hortuztikan asko usta esait. Bueno, zatoz bera. Bai, Bueno, zatoz entzungo dugu. Zure aukerak eta bukatu dugu, baina geratzen den denboran gurekin geratuko zara? bale, Bueno, gero beste kantu batzu gaude eta geratuko zara. bai, Bale, ba. Bueno, honek zure aukerak eta urtengoa. Bai. Eskerrik asko, Malen. zuei.